nahi gozu hasiko ga. Bai. Bueno, ezoiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2025ko abenduaren 17an, arratsaldeko 7:30, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, 2026ko ordenantza fiskalak behin betiko onartzea, hau batzordean komentatu genuen, ezta, helegite bat egonda, eta, helegite hori derrigorrean erantzun behar dugu. Kasu honetan, badirudi helegitea egiten duenak, ez duela foru arauaren arabera, ez duela eskumenik helegitea egiteko, ez dalako interesduna, horrela azaltzen da, ez ditula betetzen baldintzak interesduna izateko, eta hori da, erantzuten zaiona. Orduan, hori izango litzateke lehenengoz, ez onartzea helegitea, idazkaritzatik landudan txostena baliatuz, eta bigarrena, behin betikoz onartzea ordenantzak, ordenantza fiskalak. Orduan, ez dakit zozer patzerik edo nahi duzuen. Bai, ez dut ondo ulertzen, ze interes dekon... Ez dut ondo ulertzen, zer da eta indauen olako alegazio bat, eta zer da gure dauena, ez dut ondo... Nik bentsat ez dut ondo ulertzen. Bakup ez dugu ulertzen badakizu hau udalerri gehientzunetan gertatzen ari dela, bardin da ze koloredun udalerria dan, jatorria ez dakigu, susmoak bai, baina ez dakigu zehatz-mehatz nondik datorren, eta bai esan behar dugu, helegite eta barruko mamiak eta ondo aztertu behar direla, eta zer esango dugu, badirudi, publikatzen dana, publikatzen den horri, helegitea jartzen zaiola. Badakit, hainbat udalerritan, ordenantzak, aurrekontu aldaketak, eta aurrekontuak berak, hoiei helegitea jartzen ari dela. Eta ez dakit, zenbat pertsona leukiko daben, publikatzen den hori helegitea jartzeko, baina plas. Horrela dabil. Suposatzen duzuk igualpe kontraste lan egingo zenutela zuen beste lankide batzukaz, eta gupe bai, eta gabiltza berri. Pizkate, esango dut, zoratuta, ze gure lana egin dugu, gustoko edo ez gustoko, baina epetan eta badagokigun moduan, uste dugu, eta honek egiten duena da, gauzak atzeratu. Eta badirudi, helburua agian hori izan daitekela, atzeratzea eta oztopoak ipintea. Gogorra egiten da, ze azkenean danok egiten dugu lan, berdin da ze koloredun udala dan, orduan, ostras, behin epetan sartzen zarenean eta adibidez, aurrekontuak ziurrenik, urtarrilaren bukaera arte, ezin izango ditugu behin betikoz onartuta eduki, zebe bai jarri digute aurrekontuei helegitea, orduan, hori da realidadea, eta horri erantzun beharko diogu. Eta legalki, edo zinako lan kriterio bako helegiteak jarri edo kriterioa egin, baina lan... Eta onartzen diak... Hori... Barkatu, oinez, bai. Hori da erantzuten duguna batez be, edo nork ezin dau jarri interesduna izan bida, eta interesduna gure norma foruetan daz jarrita zeintzuk izen. Kasu honetan, berak ez da kasu zeneko eskubideri jartzeko, interes direkto esaten dana. Orduan horregatik ez diogu onartu, berak jarritako reklamazioa. Ez gara sartu gaietan, porque berak gai batzuk azaltzen ditu, zergatikan ez diren
ordenantza hauek onartu behar. Horretan ez gara sartu. Edukian ez gara sartu. Badakagu, egongo zian gauzak esateko, baina nik uste dut dagokiguna lehengo pausu baten, da ez onartzea tramitaziora bere elegitea. Eta beraz ez sartzea berak esandako gaietan. Ez dalako interesduna. Baina zuk erantzun behar dozu. Naiz eta hori esateko. Erantzun behar. Bai. Bai, zure galdera jozu izan diteke gustot hori pentsatu izan dugula, ezta? Hori posible da, ezin da ezer egin horrelako egoera baten aurrean, ezta? Edonork egin dezake, hala, atutiplen edonon, edozeri, edozer elegite pini. Jo, hola gauzak izan da, kolapsatu aldozu administrazio guztia, ezta? Epea gorde behar duzu, berdin da, sartzea, zuk publikatzen baduzu 27an, eta 28an sartzen baizute, berdin da, 28tik epera, itxoinin behar duzu, eta erantzunin behar duzu gero. Orduen, hori da, atzeratzea. Hori da, helburua da, atzeratzea. Porque azkenean, guri sartu digutena bai, eta Durango sartu da bena, dokumentu bera da. Bera da, eta hemengoa, posiblemente, bera izango da. Bai. Gehientsunetan ordenantzei dagokionez, bai. Horrena, denborik ez Bale, aipatutakoa, lehenengoa izango litzateke elegitea edo ez onartzea, eta bigarrena behin betikoz onartzea ordenantzak. Bien aldeko bozkak. Hau batez onartu da. Eta, bigarren puntuan, horre errege dekretua onartu eben abenduaren hasieran, ministro kontseiluaren erabakia bideratzeko, eta dekretu horren arabera, finkatzen dire, sektore publikoaren eremuko ordainsarien zehaztapenak. Eta eudelek egiten digune gomendioa da, 2025 begira, abenduan onartzea 2,5 urtarrilaren bateko atzerapenak kontutan hartuta. Eta gero 2026 begira, 1,5 eta 0,5 bat geldituko litzateke hor, IPC-aren arabera berurtea zelan amaitzen da, hor baldintzatuta, baina berez fijo 2026ko 1,5. Orduan, oin dakarguna da, hori, oin abenduan onartzea 2,5ko igoera hori eta aplikatzea ja, esan bezala, urtarrilaren batetik onartino, urte bukaera arte. Ez dakitzo zer. Onari da guztu behar urtero bardin esaten dugule. Eskoi ez soldaten igoera baten kontra egiten ez da gutxi hobe. Guztaukoako egunen baten geuk erabaki alizetie geurie bertan geure soldaten igoera ero geure langilean igoerak eta ez Madrilek esaten dagoena. Baina bitartien, dauen ez aurrera emiko da. Badirudi, gizarte segurantzak eskatzen duela ziurtagiri bat non adierazten den udalak erabaki hori hartu daben. Un poco erdera esaten dena, de perogrullo, ez da. Azkenean da errege dekretu bat, lege bada, bete behar dana. Eta hori izan beharko litzateke gizarte segurantzarako dokumentua. Ez udalak ez dekretu bidez, ez udal batzak adostutako kontu bat ziurtatzea. Baina horrela eskatzen dut eta horrela egin behar. Ados. Igoeraren aldeko bozkak. Hau batez onartu da. Oso ondo. Gautzate ematen dugu bilkura. Astelehenean dugu lurralde,
eta gero hori prestatuko dugu urrengo 3 hilabeterako kronograma, datekaz. Eta ber,